Arratsaldeon, pilota zale, Antiguako pilota txapelketaren hasiera, 78. edizioa, baina sarreran Antiguotik zuzenean ikusten baldin genuen ere, Antzuolan jokatuko da lehenbiziko jardunaldi hau, arrazoi berezi batengatik gainera. Bi partida jardunaldi honetan, Komesak binaka eta eliteak binaka. Eta partida hauek ikusiko ditugu zuzenean jarraian, esan bezala Antzuolatik. Jon Ormazabalen laguntzarekin, atxaldeon Jon. Lehen partidako pilotariak kantxara, Armaiak itxura bikaina, eta Jon Antiguako pilota txapelketa hemen jokatzeko arrazoiak gaur, omenaldi bada. Omenaldi berezi bat. Urte askotan nik behintzat lankide izan dudan Joseba Lezeta, hemen Antzuolako semea, eta pasaden abenduan usteet izan zela erretiroa hartu zuen. Eta arei Antiguoko txapelketari urtez urte egindako jarraipena eta egindako lan horren esker honez, omenalditxo hau egin diote, non eta bere etxetik metro eskasetara, eta usteet ilusio berezia egin diona hori izan dela. Antzuolan egitea jardunaldi hau, eta nik usteet arratsalde ederra pasatzeko motiba baditu dela. Omenaldi hori lehen partidaren ondoren izango da, eta pilotaria kantxan egongo dira, ez ustekoak izango dira. Bien bitartean, lehen jardunaldi hau, lehen partidarekin hasiko da, eta hortxe aurkezpenak egiten. Komesak binaka, alde batetik Uriarte Galartza, eta bestetik Ibarra Kanseko. Jon, gazteak dira, ez dakit, hauen jarraipena egin duzu, partida. 3 pelotari dira 2006koak, Galartza, Ibarra eta Kanseko, eta urte bate gazteagoa, Uriarte, Bizkaitarra, Euskal Herriko buruzburu txapeldun izan dakoa. Eta oso gazteak, laurak ere, eta Galartzak planta bintzat galanta daula ikusten dugu, eta Oantxe initzen ikusten, eta bai. Gaur egungo atzelari prototipo horiek ez, fin-fina, kaltu-altuak, Jesu Kriston palanka, Jesu Kriston besoak, eta bi atzelari teorian jotzaileak, desberdinak, pelota jotzeko astintzeko garaian pelotari desberdinak, nik uste izango dula. Atzean nor nagusitzen den, hortik joango gala igual pixka partidua. Planta ipatu duzu, abizena ere pixu askokoa. Pixu askokoa, eta hori batzutan onerako, bestetan txarrerako, konparazioetan normalean galtzen irtetzen dira, garai bateko mitoa ondorengoak izan dako baina pelota bintzat barne-barnetik bizi dute familia bateko kideak, eta hortxe. Ikusiko dugu planta ederra dukate, laurek, eta ederra batxalde ederra pasatzen dugun. Ligaskako partida izango da, eta Jon, berezitasun bat bada, Antiguoko pilotalekoak badu berezitasuna, neurriak eta bereziak ditu Antiguoko frontoiak, Antzuolako hau ere handia ez dugu, baina egin dute moldatu pixka bat aldaketarik eta egon izadin aldaketak aliko eta gutxienak egon daitezen partida gona ekarri izanagatik, txapelketaren jarraipenean, egin dituzte horrelako moldaketa batzuk, eta nik usteet bereziena izango dela 6 atzera ezingo dutela pelotari botea eragin, ezta? Atzean 6 atzera jo ezkero pasa izango da. Pixka bat da, Antiguoko pilotalekoa, 7 kuadroko pilotalekoa da laura, eta pixka bat haren antza, edo haren alik eta antzekoena eginteko ahaleginean, hori izango da. Gero sakeak ere lauterdian egin barko dute botea, eta 5 erdi arte izango da, eta motz 3. Pixka bat, nik uste hori saiatzeko ez, Antiguokoaren antza eukitzeko, giroa ere, hangoaren antzera, neko armailak nahiko beteta ditugu, eta giro politia bintzat. Bero? Armaia politia dira gaina, bildua gehatzen da. Frontoia gara da, Antzuolakoa.
ez gaude asko ohituta gu frontoi hau ikustera, bueno, gu hemen gertuko garenok bai, igual gehiago ezagutzen dugu, baina frontoi horrelako herri, eta Antzola herri pilota zalea da benetan. Frontoi txukuna, ondo zaindua dago gaina, eta bueno, ia ikuskizunare maila berean dagoen. 22 izango ja partidak, eta sakea Uriarte Galartzak. Gorri, tokatu da. Aurrelari bizkaitarra, Uriarte, igual berari gehiago gustatzen zaio frontisatik gertu, oso ondo moldatzen den, artista samarra da. Agian Ibartararekin alderatuta are gehiago gustatzen zaio pilotari abiadura eta indarrez ematea, baina bueno, ea atzean ere nor nagusitzen den, nor dituen aukera gehiago tantoa amaitzeko eta lehen Galartzaren planta zitzen dugu, oain datuetan 1,88, ia 2 metro. Ia, bai. Eta ikusten da, bai. Bai, kontua da besteak txikiak ematen dutela, baina gu aldamenean jarri ezkeo, txikiak gu garitzen garela. Hobe ez jartzea bere ondan mazpare, bada Uriarte. Hasi da partida, hasi da Antigua pilota txapelketa. Antzolatik zuzenean. Kanseko agindu nahi baina Galartzak atzera. Hemen esan bezala atzera ezin da joan, ez dela pasa. Bai, hor pentsatzen dut, hasieran behintzat neurriak hartu arte eta pixka bat kokatu ezinek ibiliko direla igual pilotariak, baina bueno. Zeiterritik atzera mota eragitea ere ez dago egon den esku, Kanseko. Eta Jon lehen tantonetan, indarra neurtzen edo... Bai, ni pixka bat uste dut ere pilotalekura egokitzen, lege berri hauek ere beti atzo gauean ere ikusi genuen, ez dakit ikusten duen telebistan Zarautzen jarri zuten beste frontoi portatilura, neska jokatu zuten ETV-en bota zutena, eta han pelotako zuakin, eta aldaketa handiagoa zen, ez? Uste ere nabaritu zela, kostazitzaiela jartzea, gaina pelotako zuarekin jarri ziren, ez zekiten teak hori jarri, ez jarri, eskuko arazoaren batzuk ere izan zituzten, neske, baina, nintzet ETV-ek ere asko mimatu zuen produktu bat izan zela, eta, proba bezala, orain udaran, nahi gustatzen ez udaran esperimentuetara. Gauza berriak. Bai, nik ere pixka falta motozten dut, profesionaletan garaibateko bat diren aurkakoak, edo Gosburuko finalaren errebantxak, orain Gasteizko festak hasi direla, eta horrelako gauzak. Niri udaran gustatzen zitzezkidan, neguan ez, baina beste master bat, beste binakako txapelketa luze bat eta baino, nahiago izaten nuen nik askotan. Gauza berriak probatu, obi aurrelari biatzilari den aurka, edo horrelako gauzak. Ilusioa izten den gauzak. Bai, gero normalean urtean neguan binakako txapelketaren oso zalea gara, baina udan beste gauza batzuk ikustea, eta ez hain luzeak, lehenengo gutxea, lehenengo talde tantoa gorri. Tanto luzea, Bai, berotzeko eta izarritan hasteko aproposa. Eta hartxe boleaz barrak txapazki iragota du. Gerra indarreko pelotaria da. Bai. Goini memorialean ere tarteka gontan, pelotari, posteko ere, Eibar bezalako berri batetik pelotariak irtetzen direla ikustea, horrelako tradizioa, baina, aspaldian pelotari horrela puntakorik atera gabe, eta, bidea egiterik gara. Kanseko erantzun badoa, Galartza. Pilotak pentsatzen dut, berezik izango dira, ezta? Bai, frontoi honetarako, neurre honetarako aproposa garriko zituztela pentsatzen nahi dut. Eta ez dakit, aian ikusten da, pixka bat, besoa luzatzea kostatuko den aritzaion bezala. Eta bai, izaten digute Antigoko pelotaiela. Bai, dana egin alditute alik eta antzekoena, ez? Antigoko... Bai, kontua da, horrelako ligaxka motz batean, modu batera jokatu edo bestera, igual partida honen eragina handia izan dezakela, eta pentsatzen nahi dut, hori, ez? Alik eta, bikote guztiek alik eta gintza berrinenetan jokatzeko, nahiz eta, ezinezkoa den. Antigoko izelako pelotalekuak ez daude Euskal Herrian, eta, ez daude bi pelotaleku berdin ere, Eta bigarren tantuare utxez, utxeko gora gota duen pilota. Eta ikusten nahi naiz, 22 pilotarik parte hartuko dutela txapelketa honetan.
Neskak ere azken izango dira. urteetako formatu bera da, ez? Eta ze punta-puntakoak ez da, Jon? Punta-puntakoak. Bai, lehen honentsuenak. Euskal Herriko torneorik zaharrena izateaz gain, Antiguokoa, nik uste preziatuenetakoa eta izenik handienetakoa duena, denek edo gehienek jokatu nahi dutena, eta bai, ez dago gaur egun Eta bikain. Kanseko garaian bikain. Eskasi hori edo, geroz eta pelotariak kostatzen da, geroz da gazteagoak eramaten dituzte profesionaletara, baina, afizionatuetan daudenetan, guztiak nik uste bertan ditugula. Barrakeinu eta Galartza atzera joan azela ikusita, bien tartera bikain moztu du Kansekok. Urpinen lehena. Eta Kanseko Errioxarra. Logroñokoa. Badu meritua, horrelako torneo batera Logroñotik eta, baina, pelota gustatu guri bezala, eta gozko tokian aldaparik ez, esaten du esaera. Barrak bere lehen sakea egin du, orain Kansekok atzera, Galartza, Dotore. Jantzelariak indartxu ikustea, Jon. Bai, ez du ikusten horrela bata bestearen gainetik asko desberdinak dira, ez? Ikusten dugu Galartzak palanka handia duela besoietan, eta jotzeko orduan bi atzelari desberdinak dira, baina ez da ikusten partida nondik hautsi daiteken oraintxe behintzat lehenengo tantu hauetan, inor ez da nabarmendu. Tantuak luzeak izan dira, piloteatuak, eta hutsek banatu erabaki dituzte kasu gorrien bi tantu hau behintzat, eta ordinena, hortxe gaizki ulertu da gezi kolokazio bat, eta ez da ikusten horrela nondik apurtu daiteken partida. Bero egiten du ere frontoian, izan behar da, eta fisikoak ere nik uste dut izan dezakela eraginik. Kansekok ezkerrez. Kantxarritik Galartzak. Egin du Uriartek Zabalera. Bainatzera eta Kansekok eskuinez. Handio. Biziatzera. Aireren dira Ibarra tanto. Dotorea. Arrastoa oso ondo bilatu eta hala egin bertan zegoen Uriarte bestela eta ondo bilatu Zabaleko marra eta Katzera eta izan agian gantxorik estetikoena, baina bikain bilatu du marra hori. Eraginkorra bai bintzat eta hoxe behar da. Markagailua partida bezala. Erdinketa. Eta jokoan ere hoxe ikusten nahi gaion. Gaugak parean. Bai, ez da ikusten oraindik momentuz bintzat, nondik hauzi daitekeen. Eta motz. Hori, 3 tanto gorrienak eta 3 urdinen hutsak. Pilotean inor ez da inor egin nabaritu eta nabarmendu barkatu eta nondik joan daitekeen. Luze joango danaren itxura daukagu. Txatariaren gaitza izaten da, bez? Olakoa esan eta bere ala apurtzea partida, baina arriskoi daukagu. Hitz egiten duenak, ez? Bai. Biarte sakera. Gaina Kansekok Dotore. Galartza. Kansekok indartxu. Ezkerrez, ondo Galartza. Pilote zaila. Eta bazuen intentzioa Uriartek. Zabalera keinu bezala eta gero boleaz txokoan utzi nahi, baina txapazpia. Txaten ari ginena, ez? Tantuak egindakoak hori. Ibarraren gantxo hori eta zer gutxo hori, gehienak hutsak izan dira, eta ikusten dut pixka bat, Galartza txetxe iruditzen pixka bat, besoa behar bezala luzatu ezinik lotuta, o ez dakit, o neurria hartu. Neurriagatik agian, Orain bai,
Bolea bikaina Ibarrak. Lehen Uriartek egin nahi zuena, Dotore. Erazaio eta markaioan aurretik. Bai, abiadura handia lehena ipatuko, ez? Partida hasieran berez, dira bere doainak, pelotari abiadura handia ematen dion pelota eta asmatzen duenean, oraingoan bezala, pelota kasi hautsi du. Badoa. Arrasakera. Pelota zaila zen, noi? Pote eskaxa egin du bainan, Uriartek bikain, Kanseko orain boleaz. Uriartek atzera. Barruan da, boleaz, beti boleaz erantzun du Kansekok. Eta txapazkira orain. Uriartek, beste hitz bat. Ezer, Bai, aukerako pilotako galdu ditu bia, nagoneko, Kosta egiten ari zaio gorrien nik uste tanto bat amaitzea ez, ikusten nondik amaitu. Egindakoak danak aurkarien hutsak izan dira eta hortxe. Frontoian pixkat ondo kokatu ezin da bezala ikusten dira. Otamanoz sakea erantzun, Kanseko zabaldu eta Galartzak zabaletik txokora, bildu. Etxe Uriarte boleaz, orain bai, Ibarrak eman, agindu nahi du, Uriartek, gainean urdinak bikain defensan. Ibarrak atzera, Galartzak, hore. Gain, txoa luzatu nahi eta agintzen jarri nahi atzean, baina Kanseko oso lasai ikusten da kantxan. Bai, oso partida hasiera txukuna egiten ari da, nik uste hobeto kokatu dela baldintza berezi hauetara, nik uste psikologikoare izango dela pixka bat, 6 erdiko marra horrek zuluak egin ezin da bezala ikusten ditu gorriak. Elkarrengandik gertu eta hori, Galartzai pixka bat, kosta egiten ari ote zaion beso hori nahi bezala luzatzea eta ez dakit asko izango den 6 erdiko marra hori. Eta orain txapara paren pelota hori 4-5 markagailuan eta pelota aldaketa. Torneo berezia da Antiguokoa eta gaurko partidaren uset pixka bat torti doala, ez da. Hemen arraro egiten zaigu frontoia da atzean amisteleko ikusi eta pilotariak atzekalde hori ez bilatzea eta, bueno, batu egin behar, bikote bakoitzak 2 partida bakarrik ditu, ligaxka motz honetan eta ez dago hemen tanto bakarra guzterik ere, aberaxak ere azkenean izan dezakelako bere eragina. Uriarte sakera. Otamanoz orain, Ibarrak erantzun eta pelota zaila. Galartzak zabaletik eraman duena. Eta txapazkira. Esente zailagoa eraman ondoren. Bai. Aukerakoa galdu. Hala nola mugitzen da, 2 metroko mutila eta zabalera nola etorri dan. Dantzari bat ematen zuen zabaletik pelota nola eraman duen eta Tanta bikaina, koordinazio ere bai. Azkenerako frontoia bete da, Bai, armaiak 3 fila ikusten ditu eta 3 beteta. Orain urrutitik Galartzak. Antzun behar izan du Kanseko. Uriartek atzera.
Airearen bila, txokoan utzi, baina hortxe zegoen Ibarra eta tanto izango da, bai. Bai, Gainera, etorri zaio Galartzari pelota hori. erosoago ikusten dira, ez? Hasieran esaten Bai. genuen etzela ikusten partida nondik aurre zitekeen, eta nik orain urdinak ikusten ditut frontoira hobeto moldatu edo beraien jokora hobeto moldatzen dira, ez dute apenas orain utxik egiten aspaldian, eta joko motz horretan gustorago ote dauden gorriek, baina gorriak ikusten ditut deseroso zegoen. Tanto egin ezin bezala. Bai, zulorik topatu ezin da bezala, ez da, nik ikusten dut biak lau pilotariak ere oso toki kuadro gutxian egoten dira, eta gorriak agian alde Kanseko batetik- kantxa herrian jarri eta agintzen, Bai, dana bera gintzen ari da, niretzako Bai. orain arte lauretan honena Bai. bere izaten ari da. Uriarteri ere aukerak ez ditu izan igual berak nahi dituen, esan dugu lehen Ibarra baino artistagoa ote dan, edo tanto errematerako, eta aukera handirik ere ez du izan. Erasora pasatzeko, izan du gura boleaz galdu du, eta ez dugu normalean bezala ikusten. Pelotari oso ikusgarri eta polita da, baina gaur poste bat egiten ari zaiek gorriei. Frontoian bere lekua topatzea. Hortxe, boleaz, Uriarte, agindu nahian orain Galartza. Bai, agindu beharra dauka, ez? Zerbait egin nahi dute gorriek. Bai. Eta bikaina, orain Uriartek egin duen Bai. ezker gantxoa, efektuarekin gaina. Bai, txokoan bikain utzi, ez? Esaten ari ginena, pixka bat Galartzak pelotaka daun bat, zulotxoa egin eta Bai, erasorako izan duen lehen aukera edo lehenengoetakoa izan da, eta ikusi dugu bikain moldatzen da. hola Ezkerrez mozatu txokoan. dio, bikaina, oso polita. Bai, hilda utzi du, txopa gainean. Eta Jon, entzun dizu, artistakeriak egiteko gai dela esan dezunean, behira ze eskaini digun. Bai, baina hortarako ere atzelariak aukeraren Bai. bat sortu behar dio, ez? Orain arte ez du izan. Bost eta zazpi. Barrak boleaz. Kanseko. Zabaldu intentzioz. Uriarte iritsi eta jaso. Ematen du endika pixka bat ere askatzen ari ote dan, ez? Un beso horrekin Bai, pixka libreago edo ote dagoen. ea orain Zabaletik. Airea kenduz Ibarrari. Eta Kansekok alde batea eta bestea moitzen du, Bai. Handiko orain pixka bat frontisa gehiago aprobetxatuz, ez? Pixka bat pelota gehiago altxatuz eta pixkanaka egokitzen ariko baliz bezala. Ibarrak zabaldu, Uriartek bildu eta Kanseko kantxerrian ezkerrez, zera. Bai, kantxerdian ere ezkerrez, bi eskua eta Bai. konfidantza handia duenaren seinale. Eta konfiantza handia duena seinale tantoa jo eta zen lasai, bere jarrera zen lasai gelditzen den. Bai, dena dominatu da dagoela. Bai, bai. Uriarte boleaz, bi horrelariak saltxan. Bain, konfiatu eta azkenean eskuin atera garri izan du azkar, atzera Kanseko. Hortxe, Eta onda, tanto. askotan aipatu dugun marra hori, orain gundan gertuan izan du, Bai. Ba, Jon ez nuen ezautzen eta asko gustatzen nahi zait, Kanseko. Herri xarra. Xarra, Logroñokoa, Pitinkoa eta nik uste dut ondo moldatzen ari dela baldintza hauetara, ez? Ikusten dugu palanka gehiagoko atzelaria dela agian, ez? Handika Galartza, altura eta gehiago bilazten duna, beste honen kolpea igual sekoagoa edo lehorragoa Bai. edo dela esan genezake, baina baldintza hauetarako nik uste dut aproposa dela. Eta Antigun ere ondo moldatuko dutela.
Seguro baietz, ofizio handiko pelotaria, ematen du, veterano baten jarraira du. Bai, hasieratik partida kontrolpean. Bai. Igarri. Eta Antzolan egon da, horrek ezin dugu Armaietan Aitor Mendizabal ere zintzela falta, eta hortxe dago, ere eskubialdean Bai. Antzelako pelotari fina. Galartza ezkerrez. Ondo, ezkerrez ere. Gain motzkiak izaio. Gare eraman. Baina urdinak agintzen. Okuan. Bai, bikote bezala gehiago batzen ari ote garen sentsazioa bat, ez? Kanseko oso seguru eta, Uriartek ere pixka bat behar dugu aukera gehiago. Iez egindako pelota horretara iritsi Uriarte, baina txapara joan zaio. Bai, ez da konformatu pelota eramatearekin eta nik jokaldia egiten saiatu dela eta txapapera joan zaio. 9 eta 5 da nik uste, Uriartek ikusten duela. Egin behar duela zer, eta markaraian badoa zela. Bai, jokoaren kontrolan nik uste dut oraingoz urdinena izaten ari dela, ez? Hasieran kostatu zaigula. Ez agian atzean sekulako nagusitasuna erakusten ari delako Kanseko, Bizkarrea ez dio asko erakusten, baina erosoago bai ikusten dugu. Atzeratu beharrean igual pelota ezker eskuin gehiago mugitzen du, eta, sekretuetako bat, baldintza bereziagoetara hobeto moldatzen ati dute diren. Atxeden aldian lau pilotariak. Hau lujoa da, halako txapelketa bat lujoa da, zuzenean emateko aukera izatea, YouTubez ikustekoa, halako talde bat egotea lanean, erabarkita guzti. Zenbait lan dagoen atzetik, gu entzuten gaituzte, baina zenbait jende ari den hemen Euskal Herriko txoko desberdinetara horrelako emanaldi bat eta kalidade bikainarekin. Txarren agian gure komentarioak, seguramente. Bai, seguramente bai. Mente gabe, seguro. Latzak, eskuinez, egin du nahi du ba. Arte goleaz, Ibarra bikain, atzera. Defensan bikain urreinak. Zaila orain, ezkerrez bikain Kansekok. Ez dago gustora, Uriarte. Ez. Ikusten du sartu behar duela eta askotan ere asmatu ere noiz. Beren pixu hartu nahi du Jon, baina... Bai, horrela boleaz, ja hiru edo galduko zituen, ez? Normala horrelako pelota galtzea, baina, presaren kontuak izango dira, ez? Ikusi markagailuan joaten ari direla, aipatu duguna, ez? Markagailua ere galtzea gauza bada, baina tanto mordoxka bat egitea komeni, galtzen duen ari ere, horren ligaxka motzak direnetan, tanto baten aldea. Orain ere, lehengoaren antzera, golea sartu eta txarrazkira. Ea raundiri gabe ere hartu ezote dan, eta prezipitatuta ikusten dugu. 11 eta 5 eta... Hala, aldea. Horri galdetu. Epatu dugu lehen, etzen gendule ikusten hondik partida luzea izango otezan, eta behira. Hitz egin dugu eta... Rakzakera. Atela du sake hori, Lartzak bikain. Kanseko. Lartzak gora.
Horren txematen zuela eskuin hori Bai, kontatzen ari zela, eta honek ere agian pixka bat beldurtu, edo ez dakizaren konfiantza galdu. Biak ikusten ditugu nahiko konfiantzaz eskaxia marrez da. Hasieratik tokia aurkitu ezin da bezala, edo ez dakit, 6 erdiko marra horrek ere psikologikoki pixka bat esua moztu edo egin dute dien, eta urdinak aldiz bikain. bai, aparteko ez egin gabe, baina bikote bezala asko batuz, gauzak zuzen egiten, eta bai, eta aipatu duguna den aspaldi, ez? Gorrien 5 tantoetatik besteen akatsak direla lau bintzat. Bai, egindako tantoak gorriek apenas txokoan egin duen bikaina, egin duen bakar hori bikaina izan da, hori agian partiduko politxena ziur aski. Bai. Eta erreakzio bat behar dute, Garra, ipatu duguna, tanteoa ere lehenengo egunean ia aukerari gabe gelditzea horrek, inen dia lehenengo dirako ez du. Eta orain sake bikaina atera du Ibarrak, eta Galartzak eskua sartu bai, baina ezin. Oso ondo baztertuta paretara hiltzera joan den horietakoak, ez? Biaduraz eta paretan hiltzera eramateko egindako sakea eta hartuko genuke desde luego. Beste sake baten bila. Aire sartuko da, Uriarte. Kanseko zabalea zer nola mugitzen duen pelota alde batea bestea oso ondo irakurtzen du. Bai, ohituta gaude beti zuloak atzean bilatzea, baina ikusten da, Antiguoko txapelketa honek bat, berezitasun hori atzean partiduak haustea zailagoa dela, eta kantxan ezker eskuin mugiaraztea aurkariak oso garrantzitsua dela, eta hortan nik Kanseko ikusten dut. Bai. Nagusi da hola gauza hortan. Uriartek zabaldu, Ibarrak bikain, defensa. Galartza. Ezada egin nahi izan du, baina Kanseko hortxe zegoen eta atzera indartxu, tanto. Bai, nik uste pixka bat gauzak nola egin ez dakitela gabiltzala, ez? Frontoian tantoak zuloak nola ireki urdinak, esan dugun bezala oso ondo ari diren bitartean, ikusi gorriak edabiltzala. Tantoan nun egin ez dutela esmartzen. Ja, hor, 5. kartoian geratu dira, eta nola entzuten den pilota, Bai. Kasko hauekin eta jarri duten honekin. Ibarra sakera. Uriartek erantzungo dio. Airez, bikain, oso tanto politea. Pelotaren bila nola joan den, hemen ikusiko dugu. Sake errematean, ez zuen erresa, behetika, behe semarrean hartu du pilota, baina bikain. Inez gainera. Ez da gian pilotarik ortodoxoena eta estetikoena, baina nire ere gustatzen ari zaite. Hemen gaurko baldintzetara bintzat, eraginkortasun handiz jokatzen ari da. Ez zen pelota erraza, Ez bate bat ere. Matatzeko. Kanseko, txaloka. Errematea ere ez da eskoletan erakusten den horietako agian, baina berdin balido du tantoa. Uriartek erantzun sakea, Kanseko katzera. Artzak ezkerrez. Airearen bila, etzi eta orain zabaldu egin nahi izan du intentzio guztiarekin. Eta partiduan horrela galdu duen lehenengo pelota izango da. Eta galdu intentzioz, ez egin da zabalera nahi eta botatako pelota izan da. Aurrekoa ezker Orman, gero zabalera. Bueno, bostetik ateria, hortxe ondia. Tanto bolada luze baten, horriak eta orain sakea. 6 eta 6. Bai, baina markagailuak ere ez dio gozurek, ez? Hamarko tantoko alde hori kantxan ere ikusten ari gara.
Eta orain sakez, zuri artek. Bai, txostaren bila joan da, Bai. eta bikain atera zen. Eba, kontu gola da orain, gorrin aldekoa den, orain zabaletik zabalera, Kansekok, ezin. Hartu eta txarazpira. Arte egindako bi hutsak. Aurreko sakea nik uste dut lau hutse ez dela kontatu. Eta ondo bilatu delako, baina hau, bai. Saiatzen bintzat, ahi da, guri arte, alde batea sakatu bestera, zezer egin beharra duela badaki, orain txokoan utzi eta tanto. Orain arte asmatu ez duena, orain ari da Bai. asmatzen, saketik, sakerrematean, eta behar dute gorriek, bai. Hau tanto hauek oso azkar. Bai, pilotaka da oso gutxitan, Bai. orain arte tanto bakoitzak ikaragarrik kostatu den bitartean, ba, hauek azkar egin dituzte, eta benetan behar zuten, halako reakzio. Oraingoan ere sake gaizto hauri artek, urdinek eramante, eta Bai, hanketara, Hanketara. pixka bat traba egin ote dion Ibarrak, baina, bueno, ez dut, buelte emateko moduko egin dut ikusi. Bara, hemen ikusko dugu. Arte, Hanketara jokatu dio, eta hortxe pixkat gurutzatu da desorduan agian pixka bat, baina, bueno. Gorriak golatu hartuta zutela ematen zuenean, ba, nahiko azkar moztu du ez. Harritu nahu pixka bat agian atxeen aldi bat edo nola ez duten eskatu. Egia da, bi tanto horietako gere sakez izan direla eta ezin ez zutela orduan eskatu, baina Garza. Okora. Orain uri arte agresibo edo ikusten da. bai, eldarkorrago, ikusi du, atzelariak ez diola gaur zula hondirik edo aukera hondirik emango, eta bera dira alduen tokitik sartuta eta alduen moduan. Indartxu ateratzen du, gero ez du asmatu baina tanto. Zabaldu egin zuen, baina bien tarterak bikain ateratzen. Mozio pixka bat emateko partidari eta bai zabalera joan da Ibarra eta kontrankan harrapatu du. Maika eta 17. Bai, eta protagonista nagusi Uriarte azkeneko txampa honetan, Bai, bera ari bai. da Garza. Garrak, bota zaila, eraman du. Uriarte agintzeko aukeran. Hore, Kanseko ezkerrez. Inez, eta biatzelariak hortxe. Bizkarra erakutsi nahi diote elkarri. bai, Galartzak ezkerrez konfidentza gutxi duela ikusten dugu, ez? Kantseko edozein honetan sartzen da ezkerrez, baina Galartzak alduela behintzat beti eskuina. Pelota zaila zen hori, eraman Uriarte katzera, goleaz. Eraman? Ona. Garrak. Entzun, Galartzak, potea eskaixia egin dio. Bai, okerra egin dio. Urruti geratu da pelotatik eta gero erreakzionatu denerako ezin. Eta tanto garrantzitsua zen, Bai, Gorriak pixkanaka bazituztela ikusi dute eta tantoan agintzen nahi ziren, hor bai, txezokaten. dominatuta hor Kansekok airez eraman duen pelota Bai. hori justu-justuan heldu da, tantoa ematen zuen Gorria behar zuela eta begira.
esfortzu horrek zen nolako importantzia izan duen. Eta pixkat urdinen partida hoxe izaten nahi da. Guztia borrokatu. Gauzak oso zuzen. Beste dozenik esango luke 7 puntuko 7 tantotako aldea biltzen da, kasi utzi, eraman gabe, eta Kansekok justuan eraman, eta behira. Pilotakada bat gehiago emate hori beti dago arriskua, aurkariak. Orain Ibarra erasoan, Erkantxoa Zabalera, Kansekok atzera, Galartza, boleaz. Gainean da. Ibarra, aukerakoa. Kartera eta tanto. Ondo moztu. Abiagura ematen dira pilotari eta kosta egiten da. Asko arriskatu gabe, seguru, baina punto alde. Gerekin, era da pelota hori eta Uriartek. Eretzi eta Maika. Penaldi bakarra hartu dute. Pero egiten dunez. Kanpoan temperatura bikaina zegoen, baina barruan bero egiten du eta... Kanseko, ezkerrez. Uriarte sartu eginda. Ezker Orman harrapatu nahi du, orain boleaz bikain. Tanto oso politea, 20garrena. Eta askotan errepikatu ez da pelotaririk estetikoena, baina gauzak eraginkor egiten ari da Ibartarra. Ezkerra esartzeko aukera zuen ezkerra irea, baina gero txak eskuinak. Erabaki du. Txekoan eta... Amaika, gorri entanto bola ederki engainatu du, Uriarte ondo engainatu du. Baina, hemen tantoak egin behaian ez da galdu, Jon, beraz gorriek... Gorriek ezin dute amore eman. Tanto bakoitzak bere urrearen prezioa izan dezake. Kontutan izan behar dugu 3 bikote direla multzo bakoitzean. Galartzak, ezin. Ezkerrez, txapazkira. Baina kostako zaie, ezinean ari dira nik uste dut. Bai. Izan du Uriartek. Bai, zuzpergalditxo bat. Eta berak hartuta ez zama guztia eta asmatu denean, baina kantoak eta mugitzea osatu zaio. Eta azken sakean txaloak, Ibarrarentzat, bikote urrunarentzat. Uriarte, gora, eta 22 eta 11. Ibarra eta Kanseko nagusi, lehen partio honetan. Bai, eta esan bingen beitea eta arteago iguru direla multzo honetanko beste bikotea. Eta hori, gauzak oso maldangora jarri zaizkiela Uriarte eta Galartzari, ez? Partidua galdu eta 22-11 puntuen aldea zaila da, hurrengoan ea zer egiten duten, eta hemen ja hasi da mugimendua, zier. Mugimendua hasi da, Behatzea eta aurrera, badago sorpresaren bat edo zerbait gertatuko den. Bale. Informazioa jaso dugu, baina omenaldia izango da, eta gero, Jon, bigarren partida, eta partida interesgarria, iruditzen zait. Izeaga Balerdi, Irribarria, Garaino. Bai. Pelota elite mailakoak. Elite mailakoak, Izeaga eta Balerdi urtebete zaharrago dira.
eta oso bi aurrelari indartsu, eta bueno, Balerdi oso une honean datorrela azkeneko emaitzekin, eta bueno, garain terreno. Ni ambiente. Berari pasako diotitza, aurrera bat, Joseba, eskerrik asko. Antiguako txapelketako talde antolatzailearen izenean eta laguntzaile guztien izenean, eskerrik asko eta arratsalde on, etorri zareten guztioi, hor Armailetan zaudeten hoi, eta nola ez, YouTubeen ikusten ari zareten hoi, eta oso bereziki zuri, Joseba. Txapelketari hasiera eman nahi izan diogu, Antzuolan, ondo merezia dezulako. Gu oso pozik etorri gara zure herrira, Joseba. Zu askotan izan baizara Antiguako pilota partidak ikusten, eta ikusitakoaren gainean kronikak egiten. Beharturik geunden bisita itzultzera, eta bisita hemen egitera. Zure sorlekuak, Joseba. Urteak egin dituzu kazetaritzan murgildurik, ia 40 urte. Arraunean hasi zinen, baina handik gutxira pilota jokoaren jarraipen estua eskaini diguzu, urtea joan, urteak etorri. Eta orain, erretiroa hartzeko erabakia hartu duzu. Eta pilotari argiek, bezalaxe, hain zuzen, goi-goian zeudenean. Adiskideok, bere betiko estiloan, erretiratu zitzaigun Joseba. Zaratari gabe, Antiguako pilotaleku txikira, etortzen zen bakoitzean, egiten zuen bezalaxe. Etxaferorik zutu gabe. Eta jaialdia amaitzean, azkenengo txaloekin, diskrezioz ateratzen zen. Baina bagenekien, urrengo egunean, kronika on bat irakurri ahal izango genuela. Ziurtasun osoa genuen horrela izango zela. Ez dakigu Antzuolan, kazetaritza ikasten ari den gazteren bat edo gehiago, ote zaudeten, bakarrik, gomendio bat, bakarren bat baldin badago, gomendio bat, hitz egin dezazuela, elkartu zaiteztela Josebarekin, arekin hitz egitea eta berari entzutea, pilotari eta kazetari izatea zer dan. Eta zerbaitegatik ezin baldin baduzue, hor daude interneten idazki pilo bat, beak idatzitakoak, eta merezi dutenak ondo begiratu bat ematea. Ikasbide aparta, maisu handia izan baita Joseba. Orain, bukatzeko, oroigarri gisa jasok duzun gauzatxo pare bat, gure ezkerronaren erakusle izango dira.
seinale xumea, baina bihotzaren erditik doazena. Joseba. Ángel eta Jesus Mari. Bueno, mila esker Joseba, eta orain bigarren partiduko pelotariak berotzen hasiko dira, eta Laizter rifaren zozketa egingo dugu, oso Laizter. Beraz, ez daukezutenak rifarik, erosi mesedez alik eta azkarren. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat, hazteko moduko txokoa, itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara, une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela, horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
partida prest. Antxe, lau pilotariak kantxara atrakoia eta Jon. Esan bezala, bi partiduen artean omenaldia zegoen, Joseba Lezetari egindako omenaldia. Bai, eta Eta orain unkituta ikusi dugu. bai, nik uste omenaldi xumea izan dela, baina berari horrelako gauzak pixka bat ezagutzen dugunok bat ere gustatzen ez zaizkiola, eta nik uste herrian izan da eta onartu dela, baina Donostira joan izan behar balu. Da injustu, kanpona berak botako du airera. Pilotariak aurkezten Lizeaga, Galerdi, Gorriz, Irribarria, Garaino, Urdinez. Bi aurrelabri Gipuzkoar eta bi atzelari Napar. Elkarren kontra. Alaxe da eta Eki Aramakoa da, baina Tolosan hiltzen da kluban. Bai, Lapken ere bilitakoa da, eta hor mugitzen dira. Gipuzkoan orantxe puntan dabiltzan bi klubak izango dira, eta Amian hori Irunetik Tolosara joan zen. Tolosan jardun zen, urte askotan, eta bai, azken urtetan garai batean Charltonekin ere amezketan Bai, izaten ziren baita asko, ere. eta orain, azken urtetan nik uste bi klub hemen Goierri aldean behintzat Lapke izango da nagusi, nik uste orantxe, pelotari ugarirekin, Tolosa. Bai, Garzana eta Bai, hori da. noko pilotariak ere, Gipuzko, herriartekoa, Nadunakoak. Bai, merituarekin. horrelako herri txikia eta Bai, finalena du eko politia meritu izan zen. ikaragarria. Norbait hariko da nire lanean bikain. Tolosalde hortan Bai, jende ugari Bueno. dabil azken aldian, eta azken boladako albiste baikorrenan etzat, Leitzaren berragerpena esango dugu. bai, hala ze uztaila mailara izan zuten, Herri artekoa irabazi, Bai. Naparroakoa, gero klubeka CMO zirkuito hortakoa ere finalak irabazi, Baita ere. eta azkenean Zumarragan Euskal Herriko txapela ere urentzat. Garaiak izan dira, profesional pilo bat, oraintxe Bai, eskatzean, baina, bueno, ikusten da atzetik ere bat horrela jendea, eta Leitza ipatu eta Julian Iparragirre ere hemen ikusi dugu. hemen ikusi dugu, bai. Hareke, makina bat ordu sartuko zituen Leitzako pilota eskolan, eta, bueno, Antibon ere materiala jartzearen ardura izan du, Antiboko txapelketa zenbait urtez, eta gaur ezin zuen hemen utzik egin. Elite mailako partida hasi da. Hemen ere lehen tanto hau borrokatua, luzea. Jon, esan Bai, eta hantxe, hoixe. Esatariaren gaitzak, Garainok Garainok gora bota du, bai. txapara. Eta normalean oso pilotari segurua da, baina nik uste eta hori ere pixkat kostatuko zaiela hasieran kontoira moldatzea, eta batez ere seiterriko marra hori nik uste dela psikologikoki gehiago, Bai. seiterrikera bote egin eraztea, seiterritik atzea ere ez dago donoren esku, baina nik uste bai kostatuko zaiela agian pixka bat jartzea, eta ja azkar egiten duten, eta Hau pelotari indartsu ikusten dut. bai, bi aurrelariak bintzat dira Bai, aurrelari oso izugarri. indartsuak, pelotari abiadura handia ematen dutenak. Agian, esan genezake Inaut Lizeaga dela pixka bat, tanto amaitzerakoan eraginkorragoa edo postura gehiago manejatzen dituenak, hori bai, egin eta galdu egunaren arabera asko Ikirribarria askoz ere seguruago da, pelotari indartsuan, eta agian tantoa bukatzerako gehiago kostatzen zaio. Atzelari bat izan leiteke. Eta orain jabetzen nahi naiz, bi aurrelarien anaiak, bat ja ez dago, profesionaletan, baina bestea bai, gora iritsi diren anaiak dituztela. Bai. Aramatarren kasuan biak aurrelariak, eta
Astigartarren kasuan, bat aurrelaria beste atzelaria, eta gauzak asko okertzen ez badira. Politia izango litzateke. Bi anaiak, bikote osatuz. Gauzak asko okertzen ez badira, nik uste eta azkar ikusiko ditugula profesionaletan pilotari hauek. Orain gutxi jokatu zen ere Euskal Selekzioaren aldeko txapelketa bat. Finala Zumarragan jokatu zen, eta hor, Eusko Federazioko presidentea eta Sarre Xamar nabaritu genituen. Beraiek antolatu txapelketa bat, ea zeintzuk izango ote ziren Euskal Selekzioaren ordezkariak, badirudi Einau Lizeagari eta txapelketan egingo den Elorzi ere, nahiko gertu dutela debuta profesionaletan eta ala izango balitz, txapelketa horretan parte hartu, Elorzek finala ere jokatu zuen. Ez ote duten jokatuko, profesionaletarako jauzia emango ote dutelako udazken honetan. Pena ez, alde hortatik, hilabete batzuk ere itxingo badute. Euskal Selekzioarekin jokatzeko aukera, nik uste politia dela, Argentinara joateko aukera hori ere, eta bakoitzak bere sokari egiten dio tira, bakoitzak sokari bere aldera egiten dio tira, eta horrela gabiltzea gauzak. Eta orain, bi horrelariak tanto amaitu nahi, baina atzelariak amaitu du. Bi pareta, bikaina, Garañorena eta bat. Izango dugu, ez dago ikusten nondik apurtuko den partida. Bota joan. Bota dugu, eta orain muntan asmatzen dugu. Parekoa joango dela esan nahi dugu. Bai, zuraz. Baina bi aurrelari horiek arrisko handia daukate eta... Bai, nik arriskua batez ere Lizeagari ikusten dugu gehiago, ez? Ekik berea egingo du, gutxi asko, baina Einautek egunak izaten ditu tanto guztiak egiten duen guztia irtetzen zaiona, eta egun horietan geldi ezina da. Pelotari duen planta horrekin biterdian hiruan jartzen zaizu, eta edozein posturetatik pasatzen da erasora. Eta asmatzen badu aurkarientzako oso horrelari deseroso. Ikirribarri esan zen hortan ortodoxoa edo atzeratu eta indarrez asko jokatuko du, baina... Bat 84, Lizeagak. Bai, lehen atzelaria handi ez da, baina gaur egun ja garaibateko kontuak dira. Aurrelari txikia eta atzelaria handia izaten gaur egun ja danak ia 2 metroko mutila dira. Eta begira, motorea amaitu duen, zergantxoaz. Hor goitik pelota harrapatzen duenean, Einautek indartxu gaitasun izugarria dauka. Sakera. Ekik erantzun eta tanto izango da, ez? Joko nahasia, orain zabalean deja da, eta tanto. Oso ondo. Ekik ere erakutsi nahi du. Tantoak amaitzen ere batiela. Horentxe ikusiko duzuen nola deja dotorea egin duen, zabalean. Ian ezin. Bai, aurrelariak nik uste frontoi txiki hauetan behartuta daudela, erasoan arriskoak hartu eta irtetzen bada bien eta bestela ere bai, Lehen partidan esan dugu, pelotak bereziak direla, Itiguako txapelketako pelotak dira, beraz, neurriak ere bai. Bai, eta horrela pixkat, gradetara gira eta badauka, ez pixka bat, ez? Itiguako frontoiarekin neurriak eta bai, nahiko gogoan dut, ez 2000 eta... urte batzuk Larraintzarren azizela Antiguoko txapelketa, hango pelotari ugarik jokatu zutelako Antiguoko txapelketan, ahari egin zioten olako beste omenalditxo bat, eta hura bai izan frontoi ere bat desberdina, estali gabeko frontoian jokatu zuten, lurra ere zenbreazko hau, eta han bai zuen alde handiak, honek beditu. Kolorean ere gain arte antiguo izan duen kolorearen antza, eta armailak ere badute
toketxo bat. Ez dira berdinak, baina, bueno. Xarma berezi bat daukea. Bai. Antzolako pilotaleku botorenetan. Bai, eta bikain hartu gaituzte, eta eskerrak eman behar. Eta ilustre ugari ikusten dugu ere armadoetan. Zuen iparra gerra ipatu dugu, Betin Etxanizen gaita, Miguel ere bai, afizionatu munduan inork kontrolatzen badu, nik uste Bergala arra, urare etxetik bertu aurkitu dugu. Adi xe ikusi dugu. Galartza hemen zen. Errintxa hosti ere urteetan eta urteetan afizionatu mailetan partido 600ka jokatu dituen Marragara ere hemen dago, bera orain. Eta areke ezin itxu egin, eta bueno, baitugu bai. Aldi ikusi gabeko jende esinterekin egin dugu topoa. Bien bitartean, pilotariak eurera, haze kantoa egin duen orain. Ezker gantxoa zabalera joko ote zuen ez, goitibera. Gizeak. Planta horrekin hor bitardian iruan jartzen da, eta Antiguona ematen du kabitu ez dela egingo. Baina gainetik pasatzea eta zinezkoa da. Eguna duenean, maila hauetan. Gantxoko handeja da, iritsi bainon ezin, eskua sartu. Hori, inberra bakarra ez dela, Baina kalidade handiko kabitua. Eta hori, pelota jo horretik ere irriste egin duela hankak ez ditu behar bezala jarri, eta baina hala ere Uste eta iru. Alerdi. Zera, Garainok, ondo. Orain, zabalean. Bai, ezaditza eroso bi aurrelariak. Hankak irreskatu edo hautzizkatu egongo gaur aurrean, eta baina hala ere, Lizeaga nik uste gaur suertea daukagula eta egun hona tokatu zaigula. Eta Lizeaga horrela dagoenean, aurkariak gozatu gutxi, baina ikusleentzako erabat aurrelari erabat ikusgarria da. Eta azken tanto ere, gaitu du. Inor gutxi hori okurrituko litzazkiduken jokaldeak egiten ditu, ez? Orain sakez. Eta tanto azkarrak ikusten dira. Bai, nik uste Teñautek protagonista izan nahi duela gaur ere hemen Antzolan, eta momentuz lortzen ari da, eta protagonista positiboa. Bikain egiten ari da, arrisku batzuk hartu bai, baina Orain txokoan. Erakustaldia, izan barko dugu. Bai. Sorteko gara. Inaut horrela guenean eri ikarragai gustatzen zaidan aurrelari bada. Errematean. Goxo. Egun aldarbesak ere ikusi dizkiogu, baina zorionez horiek ere geroz eta gutxiago dira, ari da ikasten. Gazte-gaztea bira oraindik eta... Nora. Urribarriak olea sakeari erantzun. Erbikatzera. Nean da. Orain honen pilota hori. Zelari urdinaren zatede presioa. Lizeak erozin dekutatu sartuko zaizu, indartxu gainea, zaila pelotak entzea. Eta parean Balerdi ere, Lizeaga eramaten ari da igual begire da gehienak ez, eta komentario gehienak Lizeaga den ingurukoa, baina Balerdi ere oso momentu honean iritsi den pelotaria da, eta hemen ere berea ematen ari da. Balerdi, postetik. Gogoratu, 6 erdia pasazteo, falta dela. Antiguoko frontoiko neurrietara egokitu dutelako eta Lizeagaren beste tanto bat.
Balerdi aipatu eta Antzolan, Anes Balerdi ere izan da. Urte askotan afizionatu mailatan jokatutako atzelari hilegorria, baina beste Balerdi bada, Naparra dugu. 2004koa eta, bueno, Soroan, Bergaran, Mailabin, bigarren izan dagoa, bitxapelak irabazita ere, azken aldian fuerte indarrez datorren atzelari bat. Honetatik, esan dugu, iazko. Bai, Karaño. Karaño izan zen. Antiguako txapeletan. Gun. Dengoz partida zail. Ginek, Garri eta Karañok. Eta Balerdi bikain. Biltzelako. Loa ireki dute eta markagailuak esaten duena azak aparte, jokoan ere nik oso nagusi ikusi ditu. Egian hori begirada eta txalo gehienak eraman ditu, ez? Lizeagak, segulako erakostaldi eman duelako erremateetan eta, baina Asier Balerdi ere bere lekuan. Bai. Gauza ondo egiten, jakin izan du protagonismoa bere horrelariari uzten. Eta momentuz gauzak oso ondo egiten ari dira, eta Antiguoko txapelketa honetan oso kontuan hartu beharreko bikote bat direla, nik uste dut. Lizeaga sakera. Haren bila indartxu orain zabale, azte, erraimatzea. Jon, datu egira zinen errepikapena ikusi zazu. Ikusgarri. Egira. Bai, gaindiezina da, horrela dagoenean eta gainetik ezin pasa dagoenean, Inablizeaga afizionatuetan nik uste dut barian ikusi nahi ez duten aurrelari dela, gainontzeko aurrelari da. Begira nengoen, talde Arkaitz Muruak eta Oier Elortzek. Gara, bikote polita. Bikote oso polita, Bai. Bizea beste erremate bat. Erantzun. Karaño. Elor da, Lizeaga bezala, profesionaletarako jauzia emateko moduan dagoela ematen duen egiteko bat. Bergaratik gertu gaudela eta baina Refustaren ondoren hurrengo atzelari ezkerra izango ote dan, profesionaletara helduena. Garai batean ezinezkoa zirudien eta begira, denbora gutxian Zaratamoko hau. Maiakoa. Urrutiko Etxea eta Elezkano joan direla profesionaletatik eta Zaratamon ere, badirudi profesional berri bat Laister izango dute. Niri benetan ikusi duanetan asko gustatu zaidan atzelari. Atzelari ezkerrak beti atentzioa ditzen dute. Eta honen gainera kantxa asko betetzen du, defentsak eta ondo, eta jo ere haian ematen du ez dela olako indarrek izango, gorputza ere ezkara egitera begiratuta, baina nervio ikaragarria duka eta oso atzelari gustukoa dut. Antiguako txapelketa honetan ikusteko aukera izango da eta beste ezaugarritako bat hori da, Nezean behin pelotak gauza arraroak egiten dituela. Ben ikusi dugu. Motx gatu zaio. Pote hori 0 alrebesa izan da. Eta Balerdik ezin eskua sartu ere ezin izan du. Goto, horrela emozio pixka bat markagailuan ere ondo etorriko zaigu. Sake laburra eta gaiztoa. Tanto, 7-10. Txine diote, partidari. Bestela ia eko hiru tantoak ez balira. Eta Inablizeagak esaten ditu ez, olatuak bezala etortzen da. Kontuz pilota honekin. Pote alrebesa doka.
Horatu egiak diren goiti datozen pelota horiek pote geldua dute. Honek ez. Balerdi haze tantoa jokatzen nahi dena. Eta intentzioa ona zen, baina marra gainean izango zen pelota hori, epaileak eskua altxabaitu. 6. Pena hartu dugu, baina, bueno, horriek uste hartuko zuten. Bai. Marra, joan izena. Bira, Bai, zaila dira, zabaletik zabalerako dejada horiek. Txokoan egindakoan hor ezkerreparetak beti laguntzen dizu, baina zabalean. Sakera eta Lizeaga berriro ere, jokuan agindu nahian. Bai, inok berera aukera ikusten duen bakoitzean, sartuko da eta nastuko ditu denak. Baina ezkerrez, zabaldu. Gaitasun horiek izan da, normala, Bai. Lerrik Txoko abiatu nahi zuen, Garaino katzera. Eki. Jokoan, tanto. Irriste egin du Lizeagak eta... Bai, hor aurre alde hartan hautsa egongo da nonbait eta kostatzen ari zaila hankak behar bezala finkatzea bi aurrelariei eta... Ziren, bi pareta egin gote zuen, zabalera... Bai, kosta egiten zaila reakzionatzeko momentu hartan, hankak behar bezala finkatu ezean, gero irtetzea kosta egiten ari zaila bai batari zein besteari. Eta ordinak oso ondo, Bai, partiduari eutxiz, albezela... Garaino. Hori izan behar du beraina, ez? Eniaut Lizeagaren erantzi hori udako ekaiz bat zela azkar pasatzen den, eta behaiek berean jarraitu, eta... Atzean nagusitzen ez ariotu den, Garaino. Bai, pelota honekin erosoago ikusten dugu, eta... Balerdi igual jartzea gehiago kostatzen ari zaio. Eki erasoa noan dejada Txokora. Zabalera bikaina tantoa. Bai, eta eki ere usatzen ari zaitea. Bai. Batzutan... Sart dabil. Beste askotan egin ikusi dugu aurrera pauso hori emateak usatzen ote zaion, eta gaur. Eniautek kontagiatuta edo... Bai, eta... Doaiak balditu eta... Ausardia pixka bat izan da, Eta bikoteak aurrera egiteko egin behar du, estela... Bai. Hau ere... Indartsua, pilotaria. Txakera. Saketik ere asmatzen ari da eki. Bai. Beretik eta indartsu. Zuzenean ez izkego zuzen batu, baina... Arazoa jartzen du, alerdu, sakearekin. Gaineztu, osatu. Garainok. Zerago. Lizeaga ezin sartu jokuan, sartu nahi du baina. Bai, Garaino bera ere hasieran egin ditu gutxen bat, baina orain. Hori da, eta pelota buelta emanez eta parra egiten du, esatariaren Teknikariak. Bai. Nik pasazelakoan, baina hemen belarri zorrotza gara idazkagu. Bai. Pero komentario mate, igual idatzeko gubeak. Berari jarri beharko diogu. 12:08. Pilota aldatu. Zabaldoa, Lizeaga. Tamano salbezela etik erantzun.
Olea zabalera polita zen. Bai, egin da zeukan tantoa, bueno, milimetro bat gorago, pare bat milimetro gorago juntzan balit tanto. Balerdik ere dotore zabaldu du. Bai, pilota honekin gustorago ikusten dugu Balerdi. Bai. Euren pilota ateratzen dutenean bestearekin bote arraroiek eta garainek nahiko altxatzen dio pilota eta hor deseros esan. Bote egiterakoan gelditu egiten da pilota gehiago. Bai, asko gatzen da gaina. Orain boleaz txokora. Ez du asmatu eta lehen partidan ikusi bezala bien tartera gabeko. Bote arrarorik ez egiteko, nena inautek egiten duena, boteik ematen ez utzi pilotari. Edozein tokitatik zertzen da, eta hala ez du bote arrarorik egingo. Bote arraro ekiri egin dio, ez? Berak ere ez du behar bezala jo, eta Nik txokora, oain zabalera ematen zuen, ez du, eskuan ondo sartu eta bai, eta ekire nik uste egin, hankak ere faiatu dut, bai. ez? Berriz ere hankak behar bezala jarri ezin da. Lizeaga, Sotamanoz, ekik, bi aurrelariak, jotake. Eki lan egiten ari da sakeak eramaterako, sake oso pozoitsuak jarri ditu Ainautek eta atzelariari asko laguntzen. Pilota txarra esentek endo dizkigu. Zabalean dejada egin nahi, baina eki bertan zen. Biziagoak pilotak, ez? Urteera naturalagoa bezala. Ezker gantxoa. Erdik zer egingo du. Bien tartera jetxi nahi zuen, baina garaino hortxe zegoen eta orain zapazkira. Pelotaren bat, zeiterdik atzera. Ja, polit izango zen. Nia ez dut uste, ondo neurria ondo hartuta daukate eta Bai, lehenengo partidan izan da bat hor gerturatu dena, baina bestela eta lau pelotariak oso konzentratuta, txapelketaren garrantzia jakitun izango dira eta aldia ona zen, baina berriro ere txapara Lizeagaren. bai, eta ipatu duguna, tanteoa ere oso garrantzitsua izan daitekeela eta Eta 11 eta 13, Era Jokin Altunari buruz burukoan ere gertatu zitzaiona. Partido bakarra galdu, ura tanteo altiagatik eta urare orain oleaz Araño. Balerdik ezkerrez. Latu nahi. Eki. Urdinak nagusi tanto honetan, baina bai, pilota honekin nik uste asko aldatzen dela, ez? Pilota bakoitza bere materialarekin bai. asko zerosoago. Arañok gehiago agintzen du pelota honekin eta Lizeaga ez da jokon sartzen, Balerdi gehiago sufritzen du eta orain, jak, ez du asko behar. Eta aukera ikusten den bakoitzeko sartu egiten da, lurri gabe. Horreko atxapara joan zaian bezala, sekulako tantoa egin du antxokoan. Eta ikusten dugu horren mutila handia eta baina koordinazioak eta Bai. Ikusgarria da. Repertorio handikoa baina. Bai, egun alderrebesa ez duenetan bat, ikustea. Zabalean ikusi dugu, txokoan ere bai, tantoak. Bai, postura guztiak. Nintzen manatzen dituela ondo.
duen altura hortatik gainera edozein tokitatik sartu alda, Eta eraman, Balerdi, Gazte gazte pelota eman duena, orain ekik, txokoan, goxo. Haze tanto egin duena, Irribarriak. eta gozatzen edo eki ere, aspaldian ikusi ganekirik oldarkorrena eta usart, eta bueno. Seinale ona, pixkanaka ere bere onera etortzen arienaren seinale, eta hoxe, Abaletik zabalera, Ofizirik haze onena. tantoa. pilota eraman du lehenengo, Balerdik izugarri da. 12 eta 14. Da gustura, Bai. Ego politxa. Aurrelariak era guztietako tantoak egin dituzte. Ni gustora nago. Emozio ere, gainera. Hasieran ematen zuen, gorriek ies egingo zutela, baina ez. Bai, erauntxia izan da. Une batzutan Einablizeaga erauntxi bat izan da, baina bueno. Jakin izan dute urdinek babesten eta orain euren unea etorrikote daren esperantza horrekin. Aurketu dute, aurkariak bezero osateko pilota bat eta hortxe daitza. Izeaga boleaz. Azteko matu duen. Eske jokoaren erritmoa berak aldatzen du pilota bakarrean. Bai. Eta zaila da gainetik pasatzea eta... Irutik. Txikitu egin du pilota. 15 eta 12. Zea sakera. Bebetik, indartxu, txokora, tanto. Emateko zabalera botako zuela eta kondenatu gaitu. Irriste egin du, Bai, baina bian jartzen duen altura hortik. Bai, ikusten da aurrean edo alako zerbait egongo dela eta... Motz, ez. Eta orain. Txokora, haze tanto. Berriz orentxe arrondo muraldian gaudela, berriz edo alatu hartuta, Enbata iritsi da. Begira, Iritsiko alda, enbata una ere. Hori pixka bat eskertuko genuke. Labur ematen zuen, baina ez. Gero hori txapa izan duten zalantzan nuen ezker gantxo hori, baina ez dare. Eta gero txokoan deja da. Ezin Garainok eta tita batean berriro ere zuloa. Bai, olatu hartzen duenean. Bai. Txikitu egiten ditu aurkariak. Konfiantzaz ere lepo ikusten dugu. Bai. Danera usartzen da, ez du pilota txarrik ikusten eta sakea ere bebetik eginda mine. Ezin Garainok berriro ere. Saiatu da Irribarria. Sake batzuk aire sartuta atzelariari laguntzen, baina honakontan aukerarik ere zuen jartzeko. Ez. Ze bikotea ikusten nahi garen, txapelketari da. Biak ere oso ondo, baina Lizeaga Balerdi arriskutsua honetan. Orain bai, aire sartu daeki. Bai, aurrekoan aukerarik ez du eman, oso azpi-azpitik atera du. Guaina ikusi zu, belauniko jarretaia boleaz. Postura rara, baina sartu garra zauden. Balerdi ikatzera. Seiterritik. Garaino, Lizeaga Errez. Ekik agindu nahi du, baina arrisko handia da, ez alimazu gozatzen horrean Lizeagari pelota arriskutxo uztea. Gaindi pareta, dotorea, tanto!
efektuarekin oso politia. Goitik ezin denean, behetik. Hemen ikusiko dugu. Bai, bikaina izan da, eta... Tanto oso politia ikusten dira, Jon? Bai, bi aurrelariak asko uste. Bai. Bueno, Eñautik ezagututzen duen horlako bere bertsio oldarko horrentan, baina eki alde hartatik asko gustatzen ari zait. Batzutan beldurrago edo eta seinale honak, konfidantza hartzen ari denaren eta geroz eta hobeto sentitzen denaren seinale. Inu Garainok atzera. Tanto amaitzeko posturak eta doainak badituela erakusten ari, agin eta berriz. Ja, ez du asmatu. Ekik pilota jetxi. Ja, oraingoan Balerdik ondo erantzun du. Garainok gintzen jarraitzen du. Baina ekik ere ezin du sartu nahi bezala. Orain kontuz. Ez du zalantzarik egiten, aukera txikiena ikusten denean. Ikusleare hindu. Bai. Ikusgarria. Zurrumurruak pizten dira. Bai. Zurrumurruak pizten dituen pelotario gaitakoa da. Askotan sarrera ordaintzeak merezituen jokaldiak ikusten dituen pelotario gaitakoa. 33. Zake gurutzatu da, Garainok. Ingo. Beste bat. Eki iritsi, orain txoko handeja da, Garaino iritsi. Alduen egin du, Lizeagak, eki goleaz. Haze, tikitaka bi aurrelariek. Epa, kontuz! Eta... Arriskutsua dira horiek ez, horbala ateratzeko eta... Kontua da, espero ez duzun pelotatara esertzen dela, eta... Bai, denea. Ez zuen espero. Ni baina, bueno. Eta epaileak ze... Tanto, eman digurrein nik uste. Bai. Ematen du bintzat minik ez duela. Eta... Baina eman dio min gehiago tantoa aurkaria emateak. Gusto atea daukaz, eta arriskutxe zaten da. Seinale hona, bai, pozen gara. Ina hondigo eman badio tantoa aurkaria emateak. Bueno, 14:20. Ribarria, sakera. Sartu da, baina txapazpira. Ja, ez den partidotek irteten. Bai. Aldeak arrisku hori izaten dute. Bentxe errepikapena, nina nola hartu, hortxe. Eki pasaeran zen eta nahi gabe. Kontu da Balerdik ere pelotari jo egin diola eta horretik ez dutela bueltarik eman. Nik uste Balerdik jo espalio, nola jokaldia jarraitu duen, nik uste horretik eman dutela tantoa nintzat. Ribarriak bi pare berriro egin du, berriro tanto torea jokaldi hau oso ondo erabiltzen du, Juan? Bai, ikusi du goitik lanak dituela eta Lizeagari min egiteko, azpetik. Bi pareta bikainak ikusi ditugu. Dartxu. Bi edo hiru, tanto partidu hasieran ere beste bat ederra egin du eta... Eta kontuz, Ida une erabaki garrian dago. 6:20. Errik horreztoan, bolea zeztu asmatuekik. Lizeagak atzeratu. Gainok. Indartxu Balerdik.
Keinu, Balerdik, zepen, eta bizi-bizi, joten datzera. Altura hundurik eman gabe. Boleaz, ikaintzik Lizeagako eta orain, berriro ere. Con vuelta. Ben ikusiko dugu. Ez, Boleaz, Neutek eta Eraba pixkat Ez dakit. egian bai, baina aurreko jokaldi hori gertatu izan ez paliz, nik uste dut. bai, Ez zuela bai, bueltarik emango. Pixkat partidotik irtengo zute dan Lizeaga. Zorionez ematen du besoan ez duela minik hartu. hoi da. Arriskutsuak izaten dira horiek forbalda atera edo aberia handiren bat egitekoa. Ezker respira normal egiten dio. Eta berriro, baino Lizeagak txokoan, eta tanto. 21-16. Iritsi da, baina Erortzea bitza bat bestearen gainean Bai. azkeneko tantuetan. Lizeaga pasagarri izan baitu, eta bizan erresa. Baina esan dakoa, partidu ikusgarria, bi aurrelariena, atzelariak bai. Bai, Eskizu partidu handia. politxa. Maia Goreneko pilota. Gauza polita asko ikusi dugu. Bai, Lehen partiduan nakatxak asko izan badia, hontan maila bikaineko tanto asko ikusi. azken sakea eta bi hormako egin nahi. Errestuan, baina txapazkira. Bai, eta bere 22-16. txarrean Urdinek markagailuari utzi diote, nola da, 22-16. Da, esan bere hautagaitza aurkeztu dutela esango nukelanik. Bai, Lizeagak eta Balerdik, baina betaldeari begiratuta ere haze bikoteak. Agortu inberko dugu zen. Einaut Lizeagarekin gaude, partida handia jokatu du, Astigarragako horrelariak, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, tanto boladaka joan da, hasieran oso ondo hasi zarete, gero Urdinak ere partida heltzea lortu dute, eta bukaeran zuek lortu ze 22 iristea. Bai ez, zu esan dezu bezala, ni uste takadaka juntala, hasieran 4 arte edo 5 arte hor tartian jungea, bat gora beran. Baina, bueno, geho gu takadat indeu, geho behiek etorri zaizkigu azkenako, eta geho gu bukatu du takadakin, ez? Eta ondo, ez? Ondo, gusta. Hasiera hortan, pentsatzen zenuen guztia ateratzen zen, tantoa bata bestearen atzetik ikusgarri. Bai ez, holakotan dena atatzen egunetan, segi berra do. Atatzen zaizuen gauzian, hortan segi. Eta, bai, esan dezu bezala, gustu hain duten partiduakin.
Partido oso gorra genuen, bi pareja oso gorran kontra. Eta bueno, ondo ez. Partioak hortuz, gure lana ondo indegu, Aserral ere oso ondo batua. Eta bai, hurrengo partioa ia ikusten. Neurriak ezberdinak dira, egokitzeia, Antiguoko pilotalekura, pilota ere berezia da, zemuz moldatu zea? Ondo ez, bueno, hau beste frontoi bat, beste frontoi bezala. Eta bueno, ondo, hurrengoan Antiguon tokatuko zaigu. Eta hor moldatzia ber zemuz hartze dugun Antiguoko frontoia eta alik eta buena jongo gara. Eta gaur ikusiana, zuek hautagaitza erakutsi zuela txapelketa irabazteko, bikote oso sendoa. Bai, bueno, beste bikote ere oso handi dazkaba aurrian adibidez. Murua, Arkaiz Murua eta Oiar Lortz, oik oso pelotaria dira, oso peligrosoak frontoi hortan. Eta bueno, bai, aber finaleko lehenbizi ligila pasatze duen eta aber, guztu hongo da. Zorionak. Eskerrik asko. Hortxe inauten hitzak eta honekintxe saioari amaiera emateko mun gara uste dugu. Ondo segi.